get it up, get it up, get it up, get it up. Get on. Hey, yo, people in the house, if you're having a good time, if you're enjoying the sounds of my DJ right now, I need everybody to make some noise. Make some noise in here. hortza garbitu eta loitera, tenori dela. Ez, agudo, guatzerak.
Bueno, gaur San Juan bezpera seinale kontatiko batzat historio bat. Bazen behi, 1900 urteko 50. hilabeteko 98. egunian. A ver, baina Matxi, hoy ez da posible. Zaude isirik petatzu, etzen duten ipuin ben nahi? Posorra. Bazen behin, aritzakongo zinpunteko bordan, familibet 3 neskako eskor zituenak. Ane, Helene eta Terese. Eta 3 neskatikoak pinpirintzen hasik ziren. Zerra Matxi, edaten zutela? Pinpirintzen ez, Ilupe, pinpirintzen, mazteki bihurtzen. Hemen non! Sukeldian gizona! Sukeldian non ba! Harritzekoa, sukaldian berriz ere! Torrau! Zabrako ez, kanpora! Beti sukaldian! Zutxin goita! Hilerrak! Bai, hoxe! Patua la naranja izinde! Hola! Patua la naranja! Ez du ez hilerrak inen! Patua la naranja! Bueno, Jose, erregelketu gutiago eta favorez zazu maia. Josus, alo, fundamento. Goti, etxe honten. Fundamento. Bai, ai, ama. Ai, ama. Hola. Jesús. Dios. Ai. Hola. Olongi. Oixe. Puto la naranja. Maite. Zer argizerie? Erduzu orai burtika? Ba... Gizona, bota behingoan, bota barrikoa? Irupixat, Ane, Helene eta Terese? Bai, gure alabak ez dute ungut ibea oteko. Ba gure irupon poxat kontratu orduko? Azteki bihurtu direla. Hoxe. Ez, Jose, Jesus, ez, oino ez. Bai. Oien titiek, oien purdiek, ordu zuzen jatia. Eta zuko ongia xiki dakizu. Ai, araz. Perinen dugu, gure aite txika matxikit, dena. Gure aitamekin inzutena, eta gurekin inzuten gauza berbera. Bai, inbiana da. Ongi ezin dugu, atrako dinez, du egon zaite tranquil. Bale? Zer? Bai. Berberian. Hoxe bera, arrasongi. Berberian gainara mendire. Berberian, zu prestatazu janari userti. Bete zazu, zaeta hundi bat. Bai, nik hartu guta izkura. Hoxe, pampa, gainara mendire. Zara, bai, ligurre mozterra dezala, bai. Eta gero, hor txeutzeko dugu, despiru dezala. Eba. Ai, hoxinen dugu. Moldatuko dire. Moldatu baginen, hok ez dire moldatuko ba. Gero bai ez, gero gelitzen dugu gara, nordiotan bezala, honitzen zara. Oroitzen naiz bai, Jose, ze gustora, baino gaixoa gure alaba, gaixoa... Ezin nire, hala. Posible ote da, ala zuten? Bai, ala entzuten. Biharamun goizean, amak neskatiko deitu, eta egurritera gantziren urkiloko basora. Urkiloko basoa, non dagoi?
larraldeko bordaldera segitu, eta eskuineko bide xelda hartu eta antxe, badakize, dutelkako inolekue. Bai, dutelkako inolekue. Bai, baina zaude isilik. Bixi, Helene ez du beti azkena muitu. Biraz eta gu ederra, kasik ere. Mira, hoxe aditze. Eta hau murkie. Ederra, Goroskie. Ailegatu erazkenian, negatu zate? Segura, dinean. Maite? Bai. Gainartan kusio eta arizduak botaia. Negatu duran kustera, burbiletik, zuniri lagunduko duzu? Bai, gainara bie. Kutziko dugu hemen txe. Kutzi janari, bela torko gara. Bai? Txisten pa. Antxe deo, bankorre. Hale, gelditu justan, eta gozatzen zatela eman dut hemen du pixken. Aio politei. Ega, aio. Makumia. Gaixoa gure labak, gaixoa. Bizen nire, Urkiloko janpia aski lune zen, eta hortaz, arroin jende gutxi ibiltzen zen. Baina baso horrek baumentzuen zerbait diferentia, bertzek ez zutena. Erraten omen da hor, ama izugarri batzuk bizi zirela. Ama izugarriak, nortzuk dira horiek? Andre batzuk dire, herriko neskatxa gaztei heldu bihurtzen laguntzen zirenak, emakume egiten.